Herriak musika zalaitzeko bete beharra izan dute eta dute gaur ere herrietako musika bandek. Baina gutxi izango dira Elgoibarkoa bezala bete behar hori horren beste urtez eta etenik gabe egin dutenak. 125 urte. Esan bai, esan erraz egiten da, baina 125 urte eta oztopo guztien gainetik herri bati musika eskaintzea, ez da erronka makala. Realak egun urten ditu. Gu pentsatzen dugu reala beti gu izan dela. Bizitza guztiko izan dela reala, ez? Reala baino 25 urte lehenago pasaban Elgoibarko bandia, ez? Elgoibarren 10-12 musikoekin geratu ziren gerra denporan, da eutzin ziren zela ala, eta gero, gero eta geixo, eta gaur eurie 50 lau gaur, 1885ko uztailaren 1 zen Ildefonso Lizarriturri 26 urteko gazte musikaria 14 kideko banda zuzentzen hasi zenean. Udalak banda batek herrian duen garrantziaz jabetuta, hainbat funtzio proposatzen dizkio banda hasi berriari. Ordutik ez da herrian kalejira bandaz lagundutako prozesio, kontzertu eta dantzaldirik falta izan. Eundahogeita urte eta 7 zuzendari. 1885an udal musika bandaren zuzendaritza hartu zuen Ildefonso Lizarriturri, Inazio berezi hartua, González Bastida, Julio Pérez Cortés, Julián Iriondo, Jose Zubiaurre eta Jose Antonio Osoro. 1983an zuzendaritza hartu eta oraindik ere buru belarri diharduena. Eundahogeita urte eta garaiaren arabera aldaketak ere ugari. Gaur egun baino obligazio geixo zauren, orduan dianak, kalejira geixo, hemen horre kontzegupian jaiero dantzia, bailauliak, konzertu prozesioak ere geixo, eta daneak gote zan, obligazio geixo, gaur baino. Oin beste mentalidade badao, bai gure aldetik eta bai udaletik ere bai, kultura arloan kontzertu gehiago, kontzertuak kalidade gehiago, da jente asko guten da kontzertuetara, eta kale gira jotetxu, tanborradak, prozesio bat San Bartolomeunian, eta ostien hilero kontzertu bat, eta jente asko guten da. Partiture klase asko daure, musika bidurgarri da. Daneku egoten dugu, aldan gehien publikoentzako beti klasikua jobe berriziak eta. Elgoibarko udal musika bandak urte guztian zehar antolatu ditu ekintzak urteurrenaren harira. Egin dituzte bandaren historia laburbiltzen duten argazkiez osatutako erakusketa, egutegia bandako kiden argazkiekin eta web orria besteak beste.
Gainera, Pello Arrieta Elgoibarko historialariak 125 urte hauek laburbildu eta jasoko dituen liburua gertatzen ere badiardu. Gure ideia garrantzitsuna izan zen hasieratik urti guztiko ekintza bat eitxia. Ezein gauza, egun bateko gauza bat, eta horregatu deila, ezta? Piskat, urte guztien zehar, pausoka, baina urte guztiko zehozer eitxia. Bandia, egon dizela bintzat urte honetan, urte guztien zehar, Elgoibarren inguruan. Eta hori izan zen, hildo nagusia. Eta horren inguruan gabiltzaia poliki-poliki hilero egintza batzuk eitzen. Batzuk india, bezatzuk dazkagu goin martxan, datorren hastian konkretuki, eta bezatzuk berandutxu hau. Baina musikaz ari garela, ezinuka urteko hitzordurik garrantzitsuenek horrekin dutela zerikusia. Otsailean, egon zen, Holandako Konzertgebau orkestako metal taldea, oso metal talde ona, 17 lagunez osatutakoa. Eta, Elisa izan zen kontzertua, Elisa bete zen, 800 personakin, eta kriston exitu izan zen. Egun txarra izan zen gainera, edurra zauan, eta jende asko bakidu geratu zela etorri be, etorri ezin da, baina oso kontzertu ona. Oin dakau datorren hastian, Loureiroko Portugaleko beste banda bat, isa 70 pertsonako banda bat, gaztiak eta oso banda ona. Eta gero agostuan, sakagun asmoa Valentziako Liriako Union Musikal bandia ekartzia. Baina, zoritxarrez eta gure eskutikan kanpo, justu aurten bandiak kriston arazo bat dauzka, desagertzeko zorian da, Espainiako banda honetakoa, eta ezin izan dira etorri. Orduan, azkenengo momentuan inditxun harremanekin, Gipuzkoako Irungo bandi dator, ez da la txarra ere, oso banda ona da, oso ona baina, ez da hasieran pentota sakauna. Oraintxu berriz, urte hurren kutsua izan duen kale jira eta kontzertuare egin dituzte. Berezitasuna, bandak Iruñako dultzaineroak izan zituela lagun. Hone dira Iruñako gaiteruak, Iruñako udaletxoko gaiteruak. Eta, Elgoibarren ere badaude gaiteruak, eta euren artean harreman asko dake. Orduan horren bitxartez, zelan Elgoibarko gaiteruak ere bandako kidea dian, azkenean lortu zen lotura bat, eta da urte batzuk egon zen idea bat elkarrekin disko bat etxeko. Gauza berriz jasan, zein jok etzaban horren jokan gaita dultzaina eta bandan arteko elkarrekin disko bat. Da, idea sortu zen, egin genduen, viniloko diskoa orduan. Eta, gaurko asmoa da, jake urten, urtia dan, 125 urte honen barruan, ekintza berezitxo batein, eta oroigarri bat euki eurekin, urte hartan izan diskorren inguruan. Hori ez gain Bergarako eta Bilboko udal musikabandek ere eskainiko dituzte kontzertuak oraingo urtean zehar. Atzean 125 urte eta etorkizuna oparoa. Banda gaztea da Elgoibarkoa eta testigu hartuko duen jendea ere badute. Zorionak guztioi. Etorkizuna ondela. Gaztiak, bandan sartzen dienak, konpromiso bat hartu dizela, ni hemen sartu naiz da, aurrea eta abiot,